Ongi etorri gazteek, behizen ere YouTubeko kanalera, beste bideo batera YouTubeen. Eta bueno, gaurko bideoa pixkat ezberdin izango da. Gaurko bideoa ez da izango entrenamentu baten bideoa. Gaurkoa izango da gehiago, bideo txarlando, hau da, eseita duteko bideo bat, entzuteko bideo bat, pixkat ikasiko dezuena, behintzat hori da nire objektiboa. Eta bueno, titulo ikusi zuen bezala, jarri dizuet galdera bezala, ea powerliftingeko entrenamentu batekin fisiko estetiko bat lortu daiken. Hau zoa galdetzen, ze bueno, ni 3 hilabete nijo más o menos powerlifting niken, hau da, powerliftingeko entrenamentu bat ematen. Eta bueno, denbora honetan, gauz batzutaz kontu hau naiz, hau da, entrenamentu dagokion aspektu batzutaz. Eta bueno, horiek pixka hemen nahi ditut konpartitu, ze egia esan gauz batzuk asko harritu diate. Azkenen powerliftingeko entrenamentu erlazionatzen da, powerliftingeko entrenamentu batekin ezin dela lortu fisiko estetiko bat. Beti erlazionatu da, igual powerlifting iken badezu, eta zentratzen bazea, más que nada en la fuerza, no? Igual pixka incluso gordo jarriak ezula. Ez dela fisiko estetiko hori lortzen, adibidez, kulturistan entrenamentu bat inda bezala. Nik kontu hau naiz, powerlifting iken nabilen hilabete hauetan, nire biziko fisiko onena lortuetela dudai gabe. Eta hau ze bada, powerlifting indetelako edo fuerte jartzeko basek bete ikutelako. Azkenen, fuerte jartzeko, fisiko fuerte bat lortzeko, base batzuk siosiare bete barra. Eta base hauek zein die. Lehenengo izango litzeke intensidadekin entrenatzea. Hau da, la base. Azkenen, piramide bat, imagino zazue, hori izango litzeke, fuerte gartzeko behar da gauz importantena. Ze hau, ez badu lortzen, intensidadekin lortzea, igual dio zenbat serie egin dituzun, ze ariketa, ze rutina, imposibla da fisiko fuerte bat lortzea. Azkenen gure muskulok behar duena da tension mekanika, deitzen da fenomeno bat, esango du. Hau zer da, azkenen, gure muskulotan sortzen den tensio bat, faio muskularretio gertu garenen. Azkenen, tensio mekaniko honek ematen dio gure muskuloi estimulo hori, hau da, alarma hori azkenen gure muskulo abisatzen dina. Espabilau, o bestela ezingo deu indar hau jasan. Azkenen goaika imaginau zazue presbanka bat, azkenen, imaginau aizatela repetizio egiten, eta azkeneko repetizio hori, asko kostatzen zaizuela. Zuen muskuloak esaten du, joder, behize amenaza honeta gertu batzen baren bagea, ezingo deu jasan. Orduan muskuloa haunditu ingo deu, azkenen amenaza hori kontrarrestatzeko. Orduan, intensidadea esplikauta. Urrengoa, izango litzeke, volumena. Urrengoa izango litzeke, volumena. Hau da, zenbat serie iken ditugun, grupo muskular bakoitzeko edo patron de movimiento bakoitzeko. Orduan, nik hemen ikusiet, askotan volumen oso gutxi erabiltzen dugula. Eta azkenen gaur egun baita, da, faman jartzen, oso volumen gutxi sartzea gure entrenamentutan, igual, ariketa bakoitzeko 2 serie, batzutan serie bat, eta hau, noiz izan daike ona, o zeinek ataike probetxue, entrenatzen denbora asko dihozten nahi, eta intensiade oso altue aplikatzen dakien nahi. Eta karo, ze pasatzen da hemen? Hau ikusten duela jende prinsipiantek, hau da, igual urte bat dijona entrenatzen edo gutxigo, eta esate, ostra, honek fisiko oso fuerte dauke, eta bakarri 2 serie egiten ditu. Orduan nik 2 serie ingo ditut fuerte gartzeko. Eta karo, ze pasatzea? Zu prinsipiantea balin batzea, igual, zu guzti ezu alfaioa izela entrenatzen, baina berez etzea alfaio entrenatzen. Ez daukezu bain dio esfortzu kapazidade hori sortuta. Orduan, karo, zuk ezin balin badezu intensidade hori aplikau, daukezu kontrarrestau beharra volumenakin. Azkenen, ni baita 5 urte nijo entrenatzen gimnasion, más o menos, gimnasion ez, baino entrenamiento de fuerza egiten esango genuke 5 urte nijola, eta ni guain dio,
esfortzu kapazitate hori entrenatzen ari naiz. Osea, nik guain dauketen kapazitate hori eta guain dela urte batekoa ez da berdine. Eta hemen dio 2 urtea asko ze gehiagikoet. Bale, orduan nik volumen hori igo beharra izan dut. Nik adibidez, aurreko bloken, hipertrofiako bloke horretan, nik petxuko volumenen sartzen nituen, igual 20 serie, hasten, tranquilamente. Ta, nik uste azkenen, baita ulertu barra daukeu, guk, kapaza balin bagea, 12 beharren, 20 serie toleratzeko intensitate igualen, 20 serie hobea dala. Azkenen guk bilau beharra daukeu, tope hori, hau da, guk kapaza izan marga, alik eta volumen gehiena aguantatzeko. Bale, eta guk, orduan, esan detena, guk kapaza balin baga 12 beharren 20 aguantatzeko, hobea izango litzeke, 20 serie itea. Bale, azkenen mejorik, haundigo izango die. Hirugarrena izango litzeke sobrekarga progresiba bat itea. Bale, hau zer da, ariketa bat hartzea, eta ariketa horretan astero, bai, repetizio aldetio edo pisu aldetio progresatzen jutea. Hau da, imaginau, lehenengo hasten, iken dituzula pres inklinatu baten, mankuernakin, 20 kilokin, 6 repetizio. Da, bale, urrengo hasten objektiboa izango litzeke, 20 kiloko mankuerna horiekin, 6 repetizio inbeharren, imaginau, 8 ita. Bale, eta azkenen, progresu hori eukitza, astero, eta hilabetek aurrea junala. Ni baita ikusiet, alde hortatio bete detela. Zeni, adibidez bloke honetan sartu dut pres inklinadoko mankuernaz, aurreko bloken pres plano neuken, baina honetan neuken pres inklinadoko mankuernaz, eta hasi naiz, 30ko mankuernakin, eta guain 50 bateko egin nahi naiz, ordun. Nire petxue si hazi da. Bale, azkenen, nire muskuloa lehen hau balimazan kapaza bakarrik 30 kilo aguantatzeko, eta guain balimazan kapaza 50 aguantatzeko, si fuertego hain da. Bale, orduan, 3 pilar horiek si are bete beharra. Intensidadea, volumena eta sobrekarga progresiboa bat edukitzea. 3 pilar hauek si are bete beharra. Eta azkenen, 3 pilar hauek ez bai betetzen, beste guztik igual dio. Igual dio ze ariketa, ze rutina erabiltzezun, horrekin ez dago ze preokupa horrek. Preokupa hasiera baten behintzet, 3 gauz horiek betetzen. Gero ja, hasiko zate igual rutinan gauz batzuk aldatzen, ariketa bat bestea aukeratzen, baina azkenen nik uste jendea baita gehiagin peinatzea gauz magiko bilatzen. Hau da, ariketa perfektoa bicepsantzako, edo rutina de no seke, que no. Hemen gauzak die, gauz berez oso simplea da, sentilloa da. Da azkenen, 3 pilar horiek betetzea, denboran zehar, punto. Ez dau besteik. Bale, eta niko ordun, powerliftingekin ikusiet, 3 gauz horiek bete ditutela, eta ordun, fuerte garri naizela. Eta jazta, ez dau besteik. Eta baita nik uste powerliftingek azkenen eman ditela, eta hau baita oso garrantzitsue iruditzen zait, objektibo klaro bat. Azkenen nahi baita lehen hau pasatzen zitaiten, ennukela igual objektibo klaro bat. Obviamente, estetikamente, fuerte du jartzea. Baina, nahi beti gustatu izan zait, baita gehiago altxatze hori, no? Igual, press bankan, alikta gehiago altxatzea, o peso muerton alikta gehiago altxatzea. Eta azkenen nik uste powerliftingek hori ematiz nizula. Motivazio hori de, nire 1 RMA, hobetze hori. Bale, azkenen gu bakarrik juten bagea, nire kasu behintzet. Ni bakarrik fisikamente hobeto goteago bicepsa 2 centimetro gehiago gitza, pixkat gara honetan ja igual dit. Nik uste ja fisiko malortu etela, eta nik guen bilatzet, azkenen kargatan hobetzea. Hau da, nire gorbutze fuertegoa izatea, bai, sentadian gehiago altxatzeko, peso muerton gehiago altxatzeko, eta preso bankan gehiago altxatzeko. Punto. Eta nik uste alde hortatio bakoitzek bilau bardola entrenamentu motibatzen dion zehoze. Bale, azkenen ez bali madukeu, motivazio edo objektibo klaro hori konstantea izatea oso zaila. Ze, entrenamentu ez dugu behar motivazio hori. Entrenamentu ez dugu, nik ez dugu itzen entrenamentu motivazioa de, mika gaur, motibauta hon, ez. Nik azkenen dauket objektibo klaro bat,
eta jazta, oza, nik eufori sentimentu hoi euki edo ez, nik entrenamentu egin ningoet. Oza, alik da ondo nahi ningoet, eta gaizki bali manau, haré lo que se pueda, eta ondo bali manau, jungo naiz a reventar. Oza, ondo bali manau de fuerzas, de ánimos eta hoi dena, azkenen alik da entrenamentu unena atakoet, eta inkluso bestelare, bai, oza, gaizki bali manaure, saiako naiz, alik da ondo nateatzen, eta punto. Azkenen hemen denak sumatzeo. Bale, azkenen klabea konstantzia hori mantentzea da. Ez igual, aste baten ondo zarenen kiston entrenamentu kitea, eta ero gaizki zarenen etxen gehitzea. Osa, horrek ez du zertako balio. Horrez gain oso importante izango da baita muskuloa sortzeko superabit kaloriko baten egotea. Hau da, gure gorputzek behar dituna baino kalori gehiago sartzea alimentazioan bidez. Azkenen, ulertu barra gure muskulok, gure gorputzek muskulo gehiago sortzeko energia behar dola. Behar do gasolina hori behar do. Ordu guk ez badiu ematen, energia hori oso zaila muskulo gehiago sortzea. Bale, orduan importantea, superabit kaloriko baten egotea. Eta nire kasun baita, bete zeni powerlifting, ez. Ni volumenen nijo, iraien hasi nintzen, eta iraien nengo nintzen en 76 kilos. Eta guaintxe bertan nau kasi en 86. Kasi 10 kilo gehiago dauzket. Eta azkenen baita hemen klabea da poliki gotzen jutea. Ez nahi izatea astero kilo bat igotzea, ze azkenen gordo jarri hartzate. Modu horreta, azkenen volumena izan bardo, más o menos 0,5 igotzea. 0,5 hasten, hoi ondo dau. Hemen klabea da, obviamente baita grasa pixkat lortu batzue, baino gehiena muskuloa izatea. Volumen, pixu egotzen dezuen prozesu horretan. Orduan, pixkat resumiendo, bete behar deuna da. Azkenen, esaetena, intensidadekin entrenatzea, volumen on bat eukitzea, hau da, gure tetxu hori bilatzea, guk 12 seri egin beharren 20ekin progresa albalin badeu, 20 ja. Ez da bestik. Eta, hirugarrena, sobrekarga progresio bat eukitzea. 3 pilar horiek, siare bete beharra, eta gero, superabit kaloriko baten egotea. Ondoren, gauz sekundariok izango lieke, ze ariketa egin, ze frekuentzik egin, ze rutina sartu, eta azkenen olako suplementazioa, eta olako gauzak. Zenere kasun baita nik garajen entrenatzet. Nik barra, diskok, eta mankuerna dauzket. Punto. Eta ni material horrekin fuerte garri naiz. Orduan hemen eskusa ez da, nik ez dago makina hau, nik ez dago lo otro, que no. 3 pilar horiek die, eta punto. Gero iristen balin bazate a una etapa avanzada de joia zauztela 10 urte entrenatzen, dena perfecto egin dezula, igual makina bat beste erabili, igual diferentzi pixkat indeke, baino ez pentsa diferentzia asko ingo dola. Eta gaztek, gaurko bideoa hau izan da, esperoet gustau izana, gaurko pixkat diferentea izan da, esperoet baita zehose ikasi izana, baina seguramente urrengo hasten entrenamentu bideoa egokoet, ze urrengo hasten tokan PRs, aurrekon peso muerto nahiko nun, baina esan dizuen bezala, etzan 1RM, eta ontan tokatzen da, bankan, sentadillan eta peso muerto, Orduan, seguramente 3 gradoko itut, eta 3 bideo igualen egoko itut, Así que, hoxe gaztek, eskarrik asko hemen otea tio, eta urrengo bate arte. Venga.